Baionako merkataritza ganberako kafetegira sartuko gara gaur, Bintu Ibarbururekin izango gara, zailtasun edo elbarritasunak dituzten pertsonak lan munduan sartzeko laguntza ematen duen Alanbi enpresako langilea da bera. Arratsaldeon ikusentzuleo, jarraian joko dugu Baionara Binturekin egoteko, baina lehenik hemen azkainera etorri behar dugu, izan ere asteazkenean sexu eraso bat gertatu zen bertan eta barda elkarretaratzea egin dute berau salatzeko. Media Bask agerkariaren arabera, erasoa asteazken iluntzean jaso zen. Zazpiak aldera, gizonezko bat eskola publikoa aintzinean zegoen emazte batengana gerturatu, heldu eta ukituak egingo zizkiola esan zion. Emazteak ihes egitea lortu eta azkaineko Ernest 8 talde feminista ohartarazi zuen. Lehenik nahi dugu azpimarratu biktimaren kuraia eta ez baita erresa hor atxikitzea olako momentuetan. Eta baita ere lagundu dutenak sare guzia biziki ongi ibili da eta azpimarratu nahi dugu kuraia izan duten guztie bikain jokatu dutela. Gizona xoko ona ostatura iritsi zenerako bertako zerbitzariak ohartaraziak zeuden eta gizona ezagutu zutenean jendarmeriara deitu zuten. Poliziaren jarrera ere salatu dute talde feministako kideek, biktima salaketa jartzera joan zenean gizona mozkorra zegoela eta salaketa ez formala jartzeko eskatu baitzioten. Jendarmeriaren denbora luzea salatu nahi ginuke. Denbora hainitz eman baitute etortzeko eta plenta eman, ez eman, izan dira ere gaizki ulertze batzuk alde hortatik. Ez dugu ulertzen nolaz arazoak sortzen aldituen egoera honek. Atzo iluntzean 100 bat pertsona elkartu dira Azkaineko plazan gertatutakoa salatu eta emazteari sustengua adierazteko. Zailtasun edo elbarritasunak dituzten pertsonak lan munduan sartzeko laguntza ematen duen Alanbi enpresak kudeatzen du egun Baionako merkataritza ganberako kafetegia. Bertan topatu dugu Bintu Ibarbur lanean. Hasi naiz 18 urteetan Alanbi eta orain 30 urte ditut. Maite dut janaria, maite dut egitea janaria, maite dut erraitea jenderi janaria zer den. 35 lagun inguruk egiten dute lan Kaminante elkarteak kudeatzen duen Alanbi egituran. Biarritzeko jatetxe batean, Angelun ere badute beste ostatu bat eta Baionako merkataritza ganberako kafetegian. Une des difficultés du trouble psychique, c'est le lien à l'autre. Arazo psikikoak edo bestelakoak dituzten pertsonak laguntzen dituzte. C'est un exercice important. Egunerokotasunean jendearekin kontaktua izatea ariketa garrantzitsua da. Energia asko eskatzen die. Monitoren jarraipena ere badute tokian berean. Denbora ez dakit, adibidez, raiten bali ba nauzue, Bintu, etorzen zira amabiak eterdidan, nik ez dakit hori. Hori da nire zailtasunak. Gero ezin dut egon, en fait, mugitu gabe. Sobera zaila da niretzat. Nire buruarentzat sobera zaila da. Bardut beti zerbait egin. Sukaldaritza edota loretzaintza bezalako lanpostuak eskaintzen dituzte. C'est de pouvoir proposer à des travailleurs handicapés Elbarritasunen bat duten langilei lan aukera ezberdinak eskaintzen dizkiegu, denek ez baititugu ahalmen berak. Askotan elbarritasun edo zailtasunak ez dira ikusten. Erreflexu gutxiago dituzten jendeak, espero ez den izateko modu bat, arazo mentalak edo zeini irits dakieke eta sentsibilizazio lana ere garrantzitsua da. Lanaz gain, kirolak garrantzi handia du Binturentzat. Boxealaria izan da, txapelketak ere irabazi izan ditu, eta orain arraunean ari da. Ez etxean egon, zenta badira hainiz gauza. Ez da erresa izanen guretzat. Egia guretzat zailago izanen da. Baina egiten alditugu hainiz gauza. Kirola, egiten aldugu lana, bizia zaila da, denentzat. Bargira gogor izan, eta batzutan ez da erres izanen, baina ala ere pozik naiz. Kilora egiten dut, txapelduna naiz, baditut nire apartamendua, badut nire permisa, nire familia, nire amorosa, nahi dut egan, oso kenten da,
nahi dut erran jenderi, ez egon bakarriz eta barda ere mundua ikusi ez beldur ukaitea saitasunekin. Nire mezua da niretzat. Eta ostiralero legez pixkanaka ari gara, bai astea bukatzen baita gure saioa ere, eta asteburu honetako hitzorduak jorratuko ditugu, eta horretarako egunez egun aletuko dugu asteburua. Gaur arratsaldetik hasita Aitor, badugulako zer Ipar Euskal Herrian. Bai, hala da gainera, giroarekin badatorrena, ikusten duzue gaur, ez da nabaritzen duzue, baina haizea badabilela eta haizea dator bertso ekimena edo bertso saioa izango dugu Ziburun, arratsaldeko 6:30, dakizuen bezala, bertsolari gazteei lekua ematea xede duen ekimena, Baltsan elkartean, arratsaldeko 6:30 Ziburun, zuzeu ibilia zera bertan, ez dakizue batzuk agia, baina bera ere bertsotan bertan ibilia da, jada ez da horren gaztea, eta beraz, gaztego itokia utzita, hor izango ditugu, hainbat bertsolari genion bezala bertsoa sustatzeko, korrikan gaude, euskara sustatzeko korrika beharrezkoa da, baina baita bertsoa ere izugarrizko lana egiten baita honen inguruan gure hizkuntza zaharra laguntzeko, eta bertan izango ditugu gaur Unas Aizpurua, Amaiur Aizpuru, Odei Lekuona, Iraun Zestau, Irantzu Idoate eta Aitor Serbier, azken biak badakigu jada ez direla hasi berriak, ez direla ere horren gazteak, Silabako azken finalean biak aritu baitziren, eta, esan behar da, Unas aipatu dugu ere, azken eskolartekoan, Euskal Herriko azken eskolartekoan, Euskal Herriko txapeldun izan zela, beraz, gazteak bai, hasi berriak ere bai batzue, baina maila handiko bertsoak entzuteko aukera izango dugu gaur, arratsaldean 6:30 Ziburun, Asier. Ba begira, 6:30 Ziburun eta 8:30 Endaiara, bertsoalditik trikiti aldira etorri daiteke, ze gaur 8:30 Tapia eta Leturia izango ditugu Endaian, Gaztelu aretoan hain zuzen ere. Hori gaurko planetan, bihar larunbata martxoak 28. Zer dugu bihar larunbatez? Ba, bihar larunbatez gauza anitz, gauza asko, badakizue, besteak beste, udaberrira gerturatzen ari garela, esan dugu, haize freskoa dugu, baina guztia ikusten da, udaberrian sartzen ari gara, eta beraz, maskara da bere lanak, bere funtzioa bukatzen ari da, azken 5 saioak erantzen dizkigu, alozen izango da asteburu honetan, larunbatarekin, eta nahi baldin baduzu Asier, jarraituko dugu, arratsaldean, larunbatean bertan, antzerkia ere izango dugulako. Igorri izango bai da, Adrien Bertson Johnson, estatu batuarra, Mariz Urruti bakizu, bere pertsonaia, euskal kulturari beste bultzadat ematea edo, euskaldun hori olako kitzikatze bat egitea xede duen bakarrizketa, benetan ikustea merezi duena, lehenago ere aipatu izan dugu gure saioan, Igorri izango dugu, arratsaldeko 8:30 Bixentenean, larunbat arratsaldea pasatzeko modu ederra, Baigorri ezagutzeko ere bai, eta beraz, Asier, larunbatean hori, egoizean maskaradak, arratsaldean bakarrizketa, alozetik Baigorrira, zergatik ez, Zuberoan eta Baxena Farroan barna. Lapurdin ere izango ditugu gauzak, Baionan ala nola, hilabeteroko laugarren larunbata dugu, laugarren larunbatero legez Baiona kantuz aterako da eguerdian, Merkatu plazaren inguruan, baina Baionan gaindi ere izango ditugu beste plan batzuk, ez da Aitor? Bai, ala da, badakigu larunbat goizetan Baionan izugarrizko giroa izaten dugula, azoka izaten bai da, eta azokarekin, jende handana bertaratzen da, Baiona handi txiki inguru horretara, eta biltxoko, Baiona hundian kokatu den biltxoko elkarteak larunbatero bateak irekitzen ditu, hauek ere euskara sustatzea xede bai dute, eta gure hizkuntzaren presentzia bermatzeko ere, azoka egunean, eta Baiona handian, eta ala nola hainbat ekimen ere egite dituzte, eta larunbatean izango da horietako bat, 11:30 komiki bat aurkeztuko bai dute, kontua eta zikina izenekoa, Ibai eta Eneko iztu eta anaiek egina, eta beraien ama zegamarra bai da ni bezala, beraiei ere agurra eta proposamena komiki ederra hau ezagutzeko. Begira, hau hitzorduak ostiralean eta larunbatean, igandean ere batzuk oraindik gogoa balin badute, Axut eta Arte Drama Konpainiek Endaian, nor naizen baneki antzeslana eskainiko dute arratsaldeko 6:30 Mendizolan aretoan hain zuzen ere, eta honekin, pixkanaka joango gara gurtze, baina ohartarazpen bat ere bai. Gaur ostirala dugu, baina tartetxo bat hartuko dugu, ez da Aitor? Bai, ala da bi asteko oporrak hartuko ditu iparraldearen orenak, eta beraz guk ere bai, baina jarraituko dugu iparraldearen berri ematen nola ez gaur egun eta teleberrin, eta bitartean zuek ere atxeden hartu. Horixe gu apirilaren 13an itzuliko gara, igandean noski gure astekaria izango duzue, eta bitartean honekin gaurko saioa agurtuta ondo izan eta zintzo ibili.